Gaur hemen, eskailera hauetan, Bilboko preso ohi batzuk baino ez daude. Milaka bilbotarrok pairaitu izan dugun azken hamarkadetan salbuespen espetxe politika. Eta hori gure hiriaren errealitateare badela salatzeko gaude gu hemen. Tamaina erreala duen ziega bat, kalean jartzeko baimena ukatu egin du Bilboko udalak. Hasierako erantzunean, arazo teknikoak aitzaki bezala ipini bazituzten ere, bigarren erantzunean, konflikto de intereses y sensibilidades aipatu egin dute. Ez dakigu zeri buruz ari diren hitz egiten. Azalpen gehiago eskatu ditugun arren, eman ez dizkigutelako. Baina, sentsibilitatei buruz hitz egiten ari direnez, gure galdera argia da. Zergaitik Bilboko EAJak ez du nahi bilbotarrek ikustea nola eta ze baldintzetan bizi diren euskal preso politikoak egun 2016an Espainiako kartzeletan? Zergaitik Bilboko EAJak ez du nahi bilbotarrek ezagutzea egun 2016an gertuen dagoen euskal preso bilbotarra Bilbotik ia 300 kilometrotara dagoela Asturiasen eta urrunen euskal preso bilbotarra Bilbotik ia 1055 kilometrotara dagoela Algecirasen? Ulertu daiteke zergaitik ez duen nahi datu hauek eta panel hauetan agertzen diren beste hainbeste ezagutarazi. Batez ere, Urkullu lehendakariak dispertsioaren onurei buruz Ilonen hasieran egindako azken adierazpenak kontutan hartuta, edota Bilboko PNV-ek Otsaileko udalbatzan PP eta PSrekin batera dispertsioaren kontra etzeratek aurkezturiko azken mozioa atzera bota duela ikusita. Bai, 2016 urtean, herri oso bat aurrera pausoak ematen dituen bitartean, batzuk atzera begira eta blokeoan eroso bizi dira. Egun, hilabete eta urte luzez, bilbotar ditugu isolamenduan. Egunean, 22 ordu, EAJak ikusi nahi ez duen ziega batetan sartuta. Arrietiragi Castellonen eta Arantzazulueta Puerto de Santa Marian horrela bizi dira egunero, kartzelaren barruan isolaturik, inolako kontaturik izan gabe egun osoan zehar. Egun ere, Ibongo Gazkotzeak Fleurin ikasteari utzi behar izan dio, kartzelak jartzen dizkion eragozpen guztiengatik. Egun ere, Itziar Plaza Fleurin zigor ziegan dago kartzelak sortutako egora ezberdin direla medio. Eta Jurgi Garitagoitiak, Boider ziren oinarrizko eskubideen defentsan borroka bat hasi behar izan du, kartzelak bertan behera utzi dituelako orain arteko bizi baldintza duin guztiak. Beste guztiek, salbuespenezko egoera jasatzen ari da, legedi berezia, neurri berezia, katzeo bereziak, hemen gauden kideok, ondo dakigu zer den hori, gu geuk ere bizi izan dugulako. Horregatik, nahi genuen kalera atera errealitate hori. Eta atera egingo dugu, ziega baten bitartez ez bada ere, beste formula bat bilatuko dugulako. Ozen eta argi esan behar da, ez daudela bakarrik. Ez jasate duten bortizkeria sistematikoari aurre egiteko haien borrokaldietan, ez legedia jasotzen duen bezala, Euskal Herrian egoteko eman eta emango dituzten urratsetan eta etxeratzearen aldeko urratsetan. Ez daude eta ez dira bakarrik egongo. Salbuespeneko legedia astindu beharra dago. Sakabanaketarekin bukatu beharra dago. Gehiego sozial zabalak eraginkor bihurtu beharko du irekitako eskenatoki berria. Guztion konpromisoak beharrezkoak izango dira honetarako. Guk gureak hartzeko prest gaude. Horregatik ere, aprobetxatu nahi dugu Domekan Bilbon egingo den manifestaziora atxikitzeko eta deialdia indartzeko. Euskal preso eta islariak etxean nahi eta behar ditugulako.